izango dute jadanik barruan informazioa, hor da Burruka, eta Urdaibai ere, segundu pare bat galduarren, eusten eta baita Tiran ere. Tiran 3-4 segundora, oso estropada ona egiten ari da Tiran, hazen olako asteburua Galiziarrentzat. Bai, izugarrizko puntu moro bat, orain arteko sailkapenean ere leku lasai batean eta seguruko erdialdeko leku horretan balima zauden, etxeko zalegoan aurrean eta etxeko estropadan olako papera egitea, nik uste dute indartuta aterako direla astebukaera honetatik, ez? Maniobra errepikatuta ikusten ari gara. Eta 2 segundo Oriok Urdaibairi maniobra ostean, Tiran 3-4 segundora, San Juan 12ra. Eta benetan mamitsua doa lehia. Urrengo erreferentzia, azken Ziabogan Pedreñarena da. Pedreñak 15-0 demora markatu du. Eta horixe da orain datoa, horrek emango digu urrengo erreferentzia. Txanden arteko konparaketan esan dezakegu une honetan, Orio Pedreña baino 2 segundo azkarrago ari dela, eta hor da konparaketa. Orio eta Pedreñaren artean, Orio 2 segundo azkarrago estropada momentu hontan. Bai, behar dugun referentzia hori da, ez? Pedreñak egin duen denborak eta bigarren luze horretan, Orio eta Urdaibaik hobetzea lortu dute, eta nik uste dute hauen helburu hori dela, orain pixka batea izean aurka egin behar dute 3. luze hau, eta abantaile hori uste badiote 4. luze horretan, nik uste dute eskura dezaketela gaurko bandera hau Orioko taldeak, ez? Hor da, lan erditan behin-behineko sailkapena, Orio eta Urdaibai, segundu terdian ziren hor, baina orain Oriok 3 segunduko errenta du Urdaibairen aurretik. Lehen gertatu da joaterakoan ere, errenta hori lortu duela Oriok. Baina bigarren luzean Urdaibaik jan egin dio segundu pare bat hori. Eta hori da tartea orain. Oriok Urdaibairi 3, Tiran ere 3-4 segundora, bikain Galiziarrak San Juan 14 segundora. Eta bigarren irakurketa bat, orain bertan jadanik egin daitekena. Begira, Pedreña eta Orioren artean, segundo bat gehiago Oriok, Hondarribiarentzat ere oso ona litzateke momentuko datoa, Hondarribia 3. izango litzateke, Urdaibairekin lehian, momentuko sailkapenean, baina esaten ari nintzen, Oriok 50 punturekin ekin diola gaurkoari, San Juanek ere 50ekin, eta Oriok errenta egingo du berriz ere San Juanen aurretik, eta bakarrik izango da ligaren lidertzan. Bai, eta arriskuan Pasai Donibaneri aurre hartzea Urdaibaik, 5 punto atzeago dago Urdaibai, eta bigarren Ziabog horretan hor dago, 5 puntu horiegia lortu alituzke Urdaibaik hola amaitu ezkio estropada, ez? Ea interesa badugu, saltza badugu, polita doa lehia, une honetan denborarik onena Pedreñaren alitzateke, 3 segundo azkarrago Pedreña Orio baino, eta hemen dira Galiziarrak, 360 metro balizara hurbiltzeko. Orio lehen tokian, Urdaibai 3 segundora, Tiran ere 3 segundora, Morales gainezka izango dira, Moañako arraunlariak, San Juan orain eusten 14 segundora, hemen dira Oriotarrak. Aukera badute, eta istutu beharrean dira. Pedreñak orain 4 segunduko abantaila, lehen txandako irabazleak Oriori. Bai, orain luze hontan Oriokoak lan izugarri egin behar dute, pixka bat hori, esan dugu aizea pixka bat aurka daukate, eta orain arteko beste txandarekiko diferentzi hori ez dute lortu. Pedreña Hondarribi Pedreña oraindik aurretik dituzte, edo Hondarribian denbora berdinean da Orio, eta Pedreña baino 3-4 segundo gehiago egiten ari dira bain, horre Ziabogarren arteko luze hori sufritze eremua da, eta 4. eta azken luze horretan lortzen duten hori gainditzea, ez? Arrituta nago Tiranen estropada ikusita. Orio buruan 2 segundora Tiran, 3 segundora Urdaibai. Jaun Andreok, ikaragarria. Hor da Orio. Pedreñak 15-0 markatu du, Oriok 15-0 Urdaibai 3 segundora, Tiran 4 segundora, eta orain agertuko da San Juan, ari dira San Juan darrak maniobra egiten. Eta Urdaibain lentxio atera da, ez? Tiran agian zertxo lehenago sartu da, baino hobeto atera da Urdaibai.
Oriok segundu bakar bat Urdaibairi, orain bi, Tiran 3 segundora. Atzerago San Juan. Eta hirugarren ziaboako zailkapenean, behineko zailkapenean, hemen da Pedreñak denborarik onena, gero Orio, Hondarribi, San Pedro, Urdaibai, Tiran. Erne beraz, ordu bera aukera Pedreñak, konparaketan orain Pedreña eta Hondarribi une honetan Orioren aurretik lirateke. Baina tartea txikia da, 3 segundu. Ikusi behar da orain garapena, zer gertatzen den luze honetan, Baserri. Bai, azken luze honetan, nik uste dute txanda hauek pixka aurka izan dutela izea momentu batean hirugarren luze horretan, orain geldi dago, bolada eska txiki batzu dira, eta orain izango diteken boladak mesedetako dituzte, esatik lagundu ingelioteke azken luze honetan, baina Oriokoak oso lehiakor, oso borrokatua, lehia oso polita, eta alderantziz hor ikusten da, hirugarren kaletik pasai Donibane, pixka bat amurre ematen, atzoko emaitzan ondoren, nik uste dute astebukera izango dela, atzo oso ondo, eta gaur ez horren ondo. Bueno, bandera bat hor dute. Bai, astebukera oso positiboa. Inoiz baino aldaketak gehiago egin ditu gaur Igor Makazagak, eta momentuz 10. tokian lirateke. San Juan darrak. Erne, Pedreña eta Orio segundu bateko tartean, hor Hondarribi ere bai, segunduko bateko tartean litzateke, baina gero bukaeran 4 segundu sartu dizko Pedreñak Hondarribiri, eta Pedreñaren erreferentzia da, hobetu beharrekoa, hemen gaur bandera irabazteko. Azamo bandera da jokoan. Bai, hirugarren luze horretan 4 segundu atzetik ibili balin badir ere Orio eta Urdaibai, azken luze honetan ez da horrela, ez eta Oriok eskura dauka, eta begira tiran, Urdaibai orain sufritzen ari da. Oriok Tirani 2 segundo, Urdaibai Laura, San Juan 19 txanda honetan. Izugarria, Moañako urdinena. Tiran eta Meira gogoratu, askotan ezan dugu gure estropadeta, baina ikusentzule berrieren bat ere izango da, eta Tiran eta Meira, Moañako 2 auzo dira, gehiago gure baditu, eta Pasaitarren eredua dugu herri honetan, baina jakina orain bat Tiran goren mailan dago, eta bestea Meira Galiziako ligan 2. maila. Pedreña eta Orio parean, bandera da jokoan Jaun Andreok, Tiran hurbildu da asko, 2 segundora, Urdaibai 3 segundora. Oriotarrek badakite, estutu behar dutela, bandera segundu bat, 2 segunduren tartean izan daitekela Baserri. Eta ikusten da Orio, ez daukale zer usteko, 40 palada minutuan datozte. Tiran segundo batera. Pedreña une honetan garaile litzateke. Orio eta Pedreña parean, nik uste garapena dela orezko txandakoen aldekoa. Poliki, ari dira errekuperatzen denbora hori, aukera du Oriok. Txanda honetako garaileak badu aukera bandera irabazteko, baina atzetik aurrera Tiran ondo ari da, eta lehertu egingo dira, Morales gainezka dira. Eta Oriokoak asko azkarro, Tiranekoak 37-38 paladan, eta Oriokoak 40 paladara aldiketa asmorretan, gogua, eta ikuste dute eskura izan dezaketela, eta borroka, eta lehia oso estua, eta Tiran oso Orio eta Pedreña parean, Tiran segundo batera, Urdaibairen aukerak joaten ari dira kareletik bera, hemen Galiziarra. Hortxe dira Galiziarrak lehian sartuta, itxu. Pedreña eta Orio, parean Erne, eunenekoek, segundu txoren batek erabakiko du gaurko irabazlea. Une honetan, bandera ezan daiteke, Pedreña, Orio eta Tiraren artean legokela Baserri. Ia denbora berdinan dira, eta hemen gehatzen dien metro hauek oso garrantzitsua dira, Pedreñak ja krono ezin du mugitu. 20:10, 20:10, hori da Pedreña markatu duen kronoa. 20:10. Aurretik dator Orio segundo batera Tiran, 4 segundora Urdaibai, 23 segundora San Juan. Txampa ikaragarria Galiziarrek, parean dira Jaun Andreo. Pedreñaren denbora ere, pixka bat hobeagoa. Orio 43 paladan dator. Orio tosta bat aurretik agian. Erne, Tiran eta Orio. Tiran ikuste dut, baina 20:10 eman diote hori. Tiranen kronoa ez dute horre gelditu. Erne, epaimaitik ezan beharko digute zer gertatu den. Epaimaitik, ez naiz hausartzen ezer esatera.
ezer esatera ez naiz hau sartzen. Denbora hemen da, 20-10-0-0 Pedreñarentzat. Orio, 20-10-12, Tiran 20-10-12. Denbora berean momentuz Orio eta Tiranentzat, Pedreñarentzat 20-10-0-0, ikaragarria, Jose...